txerrikumia, erraza berezi bada, pionegro ditzen diote, hor Naparruan rekuperatzen edian gauzatxo bada, oso produktu interesantia. Hori da, emiskat orduan. Hasi baino lehenot, osagaiak. Pionegro txerrikumea. Zagarrak, azukrea, añanako gatza eta kalbados. Osagaiak izan ditut Mikel, eta hasi esplikatzen. Nundi datorren gure txerrikumea. Azteko bat, txerrikumea hau da Euskal Txerrilla eta Txerri Txurinen arteko nasketa bat. Euskal Txerrilla guain rekuperatzen hasi dira hor Naparruko leku batzutan eta oso gauza interesanteak dira, beste programatien erabili ditu produktuak eta itzengo du gehi hortaz. Eta hau da, bilen arteko kruze bat, emateurako grasa portzentaje oso on bat guk ibili behar dugun tekniketeko eta bai labien erratzeko eta oso berezia da. Eta dira oso... Eta nundak aibeak hau? Ni ekartzitena da, dana dira bastan inguruko baserritakoa. Eta ni nire horretzailea, behar indakatratua baserritarrakin, haiek ezetzitu, behar jutea, jatzen ditu eta behar gitzitu. Hau adibidez, ikusten dut. Karo, norbeak ezin dulako hil, ez da, hori da. Hori da. Matadero eraman berdezu. Baina hori da, eta dazka behar kontrolatuako granjak, eta hau adibidez iturengua da. Bale, ondo. Eta dia, honerak izatituzte 20 bat egun, eta normalian ez nire eta oso hortik aparte oso gutxi. Bueno, azingo gea lehen prestatzen, porque pena ematen du, egun bakarri bain badazka. Eta erabiltzen duna baita ere, danak berdin ateatzeko eta gauza egiteko beste teknika bat erabiltzen du, eta da konfitatzea. Hori da, Orduan egiten duna da, zati bat hartzeu, jasatitu ekarri dugu, eta gatza bota, eta hemen dakau martxan, ekilorea. Hori da, ekilorea. Normalian erabiltzen dugu olio neutro bat, ez guztuik emateko. Eta nahi izan ezkio aromatizatu hori ja norbean guztua. Guk erabiltzen dugu... Olio xoabi-xoabia. Hori da. Eta behak nahiko personale badaka produktuak, da nik ez dira zerra botatzen. Hori. Eta orduan ite duguna da, olioa 80 gradotan jarri, termometroatik nazte dugu temperatura. Ze tramankulo. Hori da. Tonekin jakiten da, ze temperaturan da. Hori da. Ja, 80 grado inguruan dago, orduan egite duna sartu, eta egon behar du guztiz tapauta, bale? Holaxe. Eta baina utzi behar da hor, 8 ordu, temperatura hortan mantenduta, bale? Hola, hemen gutxi gara, lauian horrelaxe, aguantatuko luke. Horrelaxe, eta poliki-poliki. Horrelaxe, bakizu, lasai. Eta bitartean? Hori da. Bitartean gero laguntzeko ite jau zagar konpota bat. Hori da. Vale, hau egiteko ere, erabiltze dugu zagarrak azalda guzti. Azalda guzti. Azalak oso guztu askoaka. Bai, beste aukera da, azalekin azalia, eta kasuntan azalekin. Orduan egite duna da. Zea, bihotzak endu barruko, hori da, bai. Zea batekin? Bai, bihotzak entzeko, tramankuloekin, petxarronekin, bai. Eso asko gustatu za temperaturena. Barruan batez hartu gabe, distantzira nola hartzen duen, Gaur egunean zu teknologiak dandik da. Ez nuen zautzen egia esan da. Ondo tortzen. Hori da. Eta egiten duela, labeko zea batean jarri. Eta bihotza eta joan lekuan azukria. Azukria pixka. Eta justu... Batzutan gurinare zartzen da, jozuk azukria bakarrika. Nik azukria bakarrian. Azukria. Hori da. Justu zulua tapatzia. Bai. Eta... Kalbados. Kalbados, zagarraren likore bada. Hori da, zagarraren dago aguardientia bada. Aguardientia. Hori pixka bota. Guzti. Horrela. Hori da. Eta labea. Labea sartzen dut. Eta... Egun da gradutan ondo. Ordu bete horrela. Atzenean, komenizago ondo ditia, gero birrindu eta pure bat egingo duelako, horretik. Bai, aurreko egunean egin bertan, hemen patatakin, purian, uretan, hori da. Eta kasu honetan, berriz, berrinduta da nengo dugu, baina labetik pasata. Hori da. Bai, errepunto horrekin. Hori da. Azala eta pixka tostatu ditezako, karamelitzatu eta oso guztu koxu gartzitu. Orduan hemen txen hau, badakizu, lasai dutzi, 8 ordu. Eta gero, ostu inberda. Olio bertan barruan, olioetan utzi, eta... 8 ordu pasa, eta gero, egumatetik beste, bertan laga guztutzen. Hori da. Ba, guzti hori dana, denbora behar du, eta, bueno, mintxe nongo geha, hau egin bitartean, bagatoz. Ikel, listo. Listo. Pare bat zati ekarri ditut, ba, aurrez egozita eta ostuta. Ostuta, ez. Daneako denbora ez duelako ematen. Sortzi ordu, gero, ja, ostu da, eta hori da. Eta, bueno, honekin iteuna da, bukatzeko eta azala oso krujiente gelditzeko eta barruan jugoso gelditzeko,
konfitatu du olio berdinean. Berdinean, ez da gustu nola dakan, aprobetxatu. Erabilileke bea, 200 gradutan jarri, oso berua, bota eta prejitu. Horra lortzen duna da, pusketa guztiak, Eskatuela, bezenak eskatuela, azkenengo ikutu hori eman. Egozit euki, igual, astian, lasei zabestenean, da horrela euki hainbeste orduan, gehoztutzen laga, eta gero, bi razillo, 3 razillo, azken ikutua guan ikusiko zuen, azken ikutu hori eman. Hori da, eta gaina horrekin hori, lortze duna teknik horrekin, gero oliotan gordezkeo, nahiko ongi mantentzen egun batzutan, ez? Hori, bai. Baina beti frigorifikoan, zera, beti frigorifikoan, beti frigorifikoan. Berrize temperatura. Berrize, jazta, 200 gradu pasada, kontu zepiliz, porque se egiteu, pixkat gora egiteu. Justu, Justu. Itza, Listo, ja holaxe, listo. Eta... Justu, ebilia, beti jotzea, ez? Bai, baina. Hola, hor pixkeia mantendu. Ez da joko, ja. Ez da joko. Lehenengo golpean ditu pixak gora, baina gero ja... Eta guain, hori da. Guztilloa da hori, oso ongi tostatu editzea, jai da, azten koloria. Ze azkar, Zeit, benita. Pare bat minututan. Ez da. Horretik ja nahiko denbora eman dira. Eta hori azala gelditzen zaio kurruskatuta bezala, ez da? Oso kurgentia gelditzea, oso kolore politia hartzeu, eta denak puntu berdina ateatzen. Hau razilloka baina, gero, kuarrila bat junezke horrela, familia bat horrela, osoikan ateako zu, ez? O nola, beti... Gu normalian, batzutan tokatzea, ez? Atatzen zirua, eta, kuadrilla bat eta labian erreta, erretzeu baita. Normalian... Osa, orduan ez zuen konfitatzen, orduan labien erreta. Hori da, osua eta askatzen dira, baina normalian saiatzea beti teknika hori ditzen. Nahi da jende asko izan, gu beti horrela ditu dut, eta horrela beti puntua ja oso ondo hartuta gau, eta beti dana berdin. Ikusten nola sekulore politxe hartzen nahi da? Bai. Eta zeare, sagarran konpotare... Bai, kolori hartzen du ze azalak eta maten hori. Azalak eta maten jona, ikusten ja, hor puntito joketa. Azukriare karamelizatu iten dalako ere, bai, ez da? Hori da. Eta gu normalian ibiltzen dugu erregi sagarrak eta nahiko azidua dira sagarrak. Oso baino gehiago azidua eta azurriak pixkat ematen jo, baino no. Bat beste egingo koxatu iten dalako. Hori da, eta gero pixkat toke azidua gustatzen zait, porque txerrikumien grasakin pixkat jaten duzien pixkat hau pixkat garbitzeko, ez? Bale, hori bukaeran porratuko. Gusta? Ja, nik listo, nik uste ja listo. Honea, zea? Zaliko da hau. Bai. Eta beti. Zu izatez nahiz da kostaldekoa izan, barruan, hauek ezakitez igualan ohitura, eta berta boitu inber gauza bek egiten, bertako gauzak erabiltzen, horrela, ez da? Atzenean saiatzea, alban dima dugu, inguruko produktu aldan gehiena erabiltzen, ez? Eta gaina horrelako produktu berezi janean, da jende bat lan bat janean gauza bat rekuperatzeko eta... Guk igual lekuz aldatzen genean da horrela, bertako berezitasunak eta horrela porratzen, da, hori. Eta behin ongi eskurrituta gero, gasa ondo kendu, jartzen dugu baterian, jarriko dugu nintxe, esatitxo bat. Beste bat. Nahiz da, oliotik anpazak gehonek ez du grasasko hartuko hori, justu... Ez du bate hartzen. Ez du bate hartzen. Gaina konfitatzean, behar dagan grasan parte bat deseinitea. Deseinitzen da. Eta gero jateko, emateu oso pesago geldu da, eta... Harina gelditzen da. Errete baino ere harina da jateko. Eta gero laguntzeko jarriko dugu. Konpota pixkat. Bai. Gu jatetxean patata pure pixkate jartze jo, baina atzo ingenun patata pure hori da, eta garpizket aldatzeko, zaharrena. Bila jartizkio, jatetxean. Bai bat, bai bestia, baina. Eta bukatzeko, gatza pixkotatze jo. Guk erabiltzen duen gatza da... Añanakoa. Añanako gatza. Araban dago, eta oso kalidade honea, eta olako eskamatxua eskate. Ez da oso gazi punto altua, eta botatze jo gainetik pixkat, hola. Hori da. Badakizue, Añanako gatza, erabilin behar da, Araban bertatik berta da gauta. Gure produktua dira. Guruko produktuak. Hori da. Batzutan oso urrutira juten dira gazbila, baina ur ere badazka golako honak, Eta oso onak. Hori da. Bueno, badakizue, gure xefaren azken ikutuak ezan, eta berehala daztatukoet, hori pionegro gure txerrikumia. Txerrikume zati bat, ekilore oliotan konfitatu. Zagarrari bihotza kendu. Azukrea barruan sartu, kalbadosa gehitu eta laberatu. Txerrikume konfitatua
ondo oztu ondoren oliotan frijitu. Zagar konpotarekin lagundu eta añainako gatza gainean ipini.